Oñatiko kale izende gizan, laudia emakumeei eskainitako kaliak, baina laborretatik bakarrak ez dako zerikusirik erlijio kontuekin. Maria Irizar kaliak hain zuzen be. Maria Irizar bera nire atzuen dauen, erekinan bere garaixen dauen jaure gizan, jaixotako oñatiarra izan zen, eta bera inguruan hitz egingo dugu gaur, baita kale izende gizetan dauen emakume izenen faltan inguruan be. Horretarako bi gonbidatu ditugu gaurko honetan, bi elkarrizketatu eta euren gana joango gara. Jone Arrazola eta Maialen Urzelai arratzalduen bizoiri, eta eskerrik asko gaur, Maria Irizarren inguruan berbaiteko geure gonbidapen onartziarren. Lehenengo eta behin, azaldu guzu, zein izan Maria Irizar, kale bat merezio izateko norbait izango zen? Bai, Maria Irizar izan zen emakume bat, oñatiarra, hemen Etxaluze jauregixan jaixotakoa, eta 20. mendeko lehenengo erdixan bizi izan zen beha. Emakume hau jauregi baten bizi izan heinean, antza klase altuko familia batekoa zen, eta beha eskondu zen sendagile batekin, garaiko sendagile batekin. Eta behin sendagile hori hila eta beha nagusi zela, herrixari saldu hotzan oso presio honian, modu honian, bai jaure gisa eta bai lur pilatxo bat, hemendik bide horretarainoko hortuak eta zianak garai hortan. Beak eskatu gehieben Viuda da Paolaza modura izendatzeko kalia, ze izan be, herrixak gure izagotzen nola eskertu... Kale bat eskainiaz, ez da? Hori da, kale bat eskainiaz. Eta beak Viuda da Paolaza ipiteko eskatu gehieben. Eta, holaxe mantendu izan da, 2014 arte. 2014ko bukaeran izan zen lehenengo onarpena osoko bilkuran, eta 2015 hasieran erabaki irmo moduan, martxan jarri zen. Eta ordezkero, hordako plakia Maria Irizar. Hori da, Maria Irizar da. Beria lehenko berba prozesuan inguruan, ze horbe badako bere irakurketia, baina zuke batu duzu, Jone, berak eskatuta, jarri isakon, Viuda da Paolaza alarguna izena. Hori beha nahiko erakusgarri ez da? Bere garairako edo, berak ala eskatzia. Bai, badaukagu askotan irudixa historiak beti aurrera iken dagoena, ezta? Eta nik uste horiak atx larri badala, beti dauzulako atzera eta aurrerakoak, baina beha hil zan garaixan mentzat, edo beak bere helduaroa bizi izan eben garaixan, konturatu behar gara frankismo garaixa zala. Bai, beraz, bere helduaroa garai hortan bizi izan eben, eta beraz bere kontzientzia edo feminidadian inguruko emakume izatian balixua eta horren arabera, ideologia horren arabera ulerketan eben. Eta beraz, noski, etxeko andre zan eginean, beha boteretsua izan arren, eta bere baliabide ekonomiko propioak eukiarren, beretako importantia zen, bere senarraken eukan binkulazio hori, ezta? Eta hori zen, beha emakume on, eta kale honen merezi dun, edo, eiken ebena, ez? Horregatik, segurazki, uste dugu horregatik inebela eskaera hori, ezta? Bai, garai hortako feminidaian adierazle oso garbixa da. Denporak baina aurrera egiten dago eta esan dugu moduan 2014a heltzen da eta erabakitzen da kaliari ez zeinei dauen omenduta, baizik eta kalian izena bera aldatzea pertsona berdinari eskainiaz, ezta? Eta pasekin da Apaolaza alargun izatetik Maria Irizar kali izatera. Zuzinean orduan agintalde horretan berdintasun zinegotzi xasinan Maialen. Konta iguzu, bilimate prozesua zein izan zen? Bai. Esan dakoa, 2014ko hori azaroko osoko bilkuran hartu zen erabakixa, baina gisa da aurretik etorrela gai hau etorrela apurka-apurka. Uste du urte bete lehenago edo izan zela lanketa bat, nun herriko eragile feministak ineben ibilbide bat, pitin bat herriko emakume zanguratsuan memoria berreskuratuta omendu alde oinatiko jai batzutan, egun more baten okerrez baldin manau, eta tartean jarri zian kale batzutan, hau bat,
bere tokaitxexakon izena edo, ez? Modu extraofizial baten, ez da? Ordu hartan, 2013an. Aldarrikapen eran, eta, nola betu baita, eztabaidia ero debatia baita zabaldu eta bide emun alde. Eta nik uste dut hori 2013an izan zela. Eta begira ibilita, egisa da, berdintasun diagnostikoan da planian beha, agerketan dela, kale izende gisa lantzeko gogo hori eta bihar horren barri. Eta, esan dakoa, esango urte bete berandu hau ero, berdintasun batzordiak aztertu eben gaixa, orduan nahiko esango harreman fluidua edo herri mugimendua eta batzordeko kide ezberdinen artean. Eta berdintasun batzordean hasi, eskumena hirigintza zailana izan da, hirigintza batzordiari eskatu gotzan, gaia nolabait izapidetzeko ero, osoko bilkuran onartu zen, eta gero bere prozeduria jarraituaz, 20 egunean edo jendeak irixan egon zen, etzan egon inongo erreklamazio horik, auzotarrari bebaita jakinarazi xaten aldaketian berri, eta hori, etzan egon kontrakotasunik, ez da? Hau batez onartu zen bai udal batzan? Hori da, bai. Nik uste nahiko garbi ikustezala bai. Etzala egon, aparteko biharrik, aparteko negoziazioetarako edo eztabaidarako ez nik uste nahiko, ordurako nahiko ikustezala, nahiko larritxua zela egoeria, eta bere egunean nori esan be Mariak, 2014an zego kixola, aldatzea. Eta bere izenakin egote, Maria Irizar izenakin. Zeu egon zinen, ez da, Jone, hasierako aldaketa horreian eta? Bai, nik gogoan dakot orduko eragile feministen artean pototak taldea, eta talde feminista bakoitzak badako bere ezaugarri propioak edo esango dugu interes propioak, ezta? Eta gure kidean artean eusen antropologia eta soziologia inguruko kide batzuk, eta gurak kontzientzia bat badukain, ez da, memoria historikoan geukan arazo larri honen inguruan, emakumean presentziarik ez eguela, ez? Eta, hortaz kontziente zian, horrekin zeo segura izan behin, eta hala urten zen bizita gidatu hau egun more baten, bizita gidatu bat ekian ideia. Eta nik gogoan dakot, sei bat emakume esanguratxo aipatu ziala, hor kale zarrian hasi eta kale barritik ona etorri arte. Eta ez dakit, recuerdo ona dakot, gisa da, ordutik beste kale horreik edo beste txoko horreiri izena etxatiela aldatu, baina behintzat Maria Irizarrekoari bai, eta mugarri bat izan zen, ez da, lanketa baten mugarri bat. Nire aipatu duzu horre, udaleko sail ezberdinak egon ziala elkarlanean, etzala izan berdintasun sailak hasi eta bukatuen prozesu bat, beste sail batzuk sartu zian, ez da? Bai, hori da, kasu hortan adibidez, hirigintzak be horre gaina hartu behar izan, nola bai lidergoa, bere eskumeneko gai bat izan da, eta zeharkakotasun horren askotan gauza ezina edo nahiko saiek isakun hori gauzatzean, beste mugarritxo etxe barrura begira eta udaleko jardunari begira, ez? Aipatu dugu, oinatin kalkuluak atarata, 15 bat kalek dakoi gizonen izena, izan santu, izan pertsona partikular, izan berliginoko txukoak, eta 4 emakumiena. Eta ez da, oinatiko kasua bakarrik, desproportzio hori inguruko herrixetako kale izende gizan begirabe topatzen dugu. Zer da hor? Hor dau oso adibide oso garbisa eta oso heldugarrisa memoria historikoan orokorrian dakun arazo larri baten inguruan. Da presentzia eza eta aldi bertinean transmisio eza. Eta hau, hain zuzen lotzen dut, hasieran aipatu dutenakin ez, uste dagoela historiak beti aurrerantz egiten dagoela. Eta eukiko historia pasautakoan berri errealago bat, eta ezain patriarkala edo androzentrekoa, gizonen begiradatik egin jakingo historian zehar egon diala azteko emakume esanguratsu asko, emakume esango etxeko andre soil izatetik arago izateko burruka egin jagoinak, eta segurazki gaur egun mugimendu feminista beuko eben nora begiratu eta nun impulsu hartu
hain bakarrik ez sentitzeko, ez? Bueno, transmisio lan hori egiten, saiaketan da historiografia feminista, antropologiatik bertatik Euskal Herrian sekulako lana egiten da, eta, bueno, udaletxiak, euran eskumenan barruan, egin aldauen ekimenetako bat, edo izan hori da ikerketa bekak sustatziana, hain zuzen be, herriko emakumean berri ikertzeko. Eta horren adibidez, Oñatiko udalak Selma Hasley barkan bekia sortu izana, eta oin 3. edizio baterantz goiaz, ezta? Hoixe. Izan be, kale izende gisa bera, bai da, ezta? Horren, esango dut, erakusleio nolabait, edo bai da eskaparate bat, ezta? Herri baten garrantzitsuak izan dian, eta ez dianan izan artean. Hor gero eta presentzia ondisa eduki, erreferentiak topatzen dian nolabait, ezta? Edo erreferentiak erakusten dira, ezta? Bai, guztiz. Kale izende gisa aldaketiekin bakarrik ez dugu ez erraiten. Hortan ados egongo gara. Baina kale izende gisa aldaketia izan leke ekimen ikusgarri bat, beste kontzientziazio lan bati abia puntu emuteko edo segida emuteko. Orduan, uste dugu ikerketa bekak, ikerketa lanak importantiak dira, kale izende gisa aldaketia importantia dira, eta orokorrian izan hezkuntzan, batez ere hezkuntza alorrean historia eta geografia irakasten danean, edo filosofia irakasten danean, beste edozelako materiak erakusten danean, emakumeak ikusgarrikian importantzia. Hori, elkarlanean jardun behar dugula alor askotan. Horren erakusgarri, esan dako moduan, Maria Irizar Jone Arrazola eta Maialen Urzelai. Eskerrik asko bixoiri. Zuei.